Kaixo, ongi etorri enpresarian telebistaren elkarrizketa saiora, dakizuen bezala, Bai Euskarari elkartearen proiektua da enpresarean, eta proiektuaren helburua da euskaraz lan egin nahi duten enpresen eta profesionalen arteko harremana eta elkarlana sustatzea. Bai Euskarari komunitateko entitateak ekartzen ditugu saio honetara, eta gaurkoan LKS Nexten txanda da. Pertsonen arloko aholkularitza zerbitzuko zuzendaria dugu gurekin, Ander Sansinenea. Ongi etorri, Ander. Kaixo. Lehenik eta behin, konta inguzu zer egiten duzue LKS Nexten eta bereziki ba, zure arlo horretan, ez da? Pertsonen arloko aholkularitza zerbitzuan. Bueno, Elkasen hiru negozio atal dauzkagu. Haundiena konsultoria teknologikoa da, bai? Hor, ba, 400 bat persona dabiltz lanean, batik bat informatikariak. Ba, bigarrengo negozio bat, LKS abokatuena, hor, ba, 50 bat abokatu dabiltz, ba, arlo desberdinetan lanean, eta bada, hirugarrengo negozio bat, zinetan, 70 bat persona gabiltzan, eta hor, bueno, aholkularitzako zerbitzuak eskaintzen ditugu, aholkularitza bai estrategiaren inguruan, bai, bueno, hainbat gaietan, eta bueno, gure taldean ba, pertsonekin zer ikusia izan dezaketen aholkularitza zerbitzu desberdinak eskaintzen ditugu, bai hautaketa prozesuak, bai formakuntzaren kudeaketa, bai ez dakit, ordainsariak definitzea, bai ba, kompetentzien garapena, bueno, gai oso desberdinak, ez? Gaurkoa baina pertsonen arloko kontratazio horren inguruan hitz egineko genuke zurekin. Ez dakit azkenaldian zein eragin izaten ari den ba, digitalizazioa eta batez ere adimen artifiziala lan elkarrizketetan eta hautaketa prozesuetan. Bueno, digitalizazioa zorionez pertsonen arlora ere bai, badoa iristen, pixkanaka, beste arlo batzu bai finantzieroa eta beste batzu ba, lehenagotik digitalizazio izan dira, baina gure era ere bai iritsi da. Eta bueno, kasu honetan, ba, guk ba, modelo bat garatu, inteligenzia artifizialen modelo bat, hautaketa prozesu hoietan, ez, ba, lagungarri izan dedin, ba, erabakiak hartzeko, ez. Eta nola baliatzen duzue, ze modelo sortu duzue bereziki, nola baliatzen duzue adimen artifiziala hautaketa horietan? Bueno, guk modelo hori sortu dugu, ba, hainbat eta hainbat pertsona elkarrizketatu ditugu eta pertsona horiek ere personalitate testak egin dituzte. Personalitate test horiek baliatuta daude zientifikoki eta egin duguna izan da ba, hipotesi lexikoa deitzen den hori bueno, ba, nola baita konfirmatu. Nahi? Hipotesi lexikoak defendatzen zuena eta defendatzen duena da gure personalitatea islatzen dugula, hitz egiteko aukeratzen ditugun hitzen bitartez eta gure sintaxiaren bitartez, bai? Beraz, persona ekstrobertido batek gehiago erabiltzen ditu hitz mota batzu, introvertido batek baino sintaxia desberdina dute eta horrela hainbat eta hainbat personalitate ezaugarri desberdinekin, bai? Eta hor, ba, azkenean, ba, milaka datu horiek erabilita eta testak erabilita eta bueno, ba, machine learning prozesu baten bitartez, bueno, gaur egun bai, ba, nik nahiko banu, momentu honetan grabatuko zintuzket, eta bueno, elkarrizketa bukatutakoan jakingo nuke, ba, usoa aire disiplinatua den, edo ez, lantalderako pertsona egokia den, edo ez, edo introvertitua den, edo aventura zalea den, edo ansia sufritzen duen estrasarekin, eta hainbat eta hainbat gauza ez. Eta hori da, bueno, ba, gaur egun ja, ba, martxan daukaguna, bere onurekin, ez? Eta asko dira, eta bueno, baituren bere arriskuak, ez? Esan duzu onurak eta arriskuak zeintzuk izango lirateke onura eta arrisku horiek? Bo, onuren artean uste dut, bueno, lehenik eta behin objetibotasuna sartzen dio, orain arte oso subjetiboak izan diren prozesu eta prozesuei, ez? Azkenean, ba, bueno, ba, nik nire esperientziarekin, ba, ez, pertsona elkarrizketatzen dut eta ondorio izaztatzen ditut gauza batzu, ba, nire esperientziaren bitartez eta nire jakinduraren bitartez, bai hori oso konstiente naiz, nik nire sesgoak badauzkadala, ez? Eta konstiente naiz ere, naiz eta nik nire sesgoak batzu gutxienez ezagutzen ditudan,
zaila zaila da kontrolatzea. Beraz, ni konsentera naiz personalitate jakin batzu erakargarriak egiten zaizkidala, eta beste batzu ez. Edo, bueno, gehiago gustatzen zaizkidala, ba, persona altuak bajuak baino, edo emakumeak edo gizonak, edo danalakoa, ez. Nez eta konsentia izan horretan, oso zaila da niretzako horiek kontrolatzea, bai? Bueno, honek egiten duena da objetibotasun bat sartzen dio, ez? Lagungarri zait erabakiak hartzeko momentuan eta ez naiz bueno, pertsona bakarra erabaki hori hartzen, baizik eta bueno, azkenean algoritmo horrek ez daki usoa agirre altua, basua, neska, mutila, zarra, gaztea, ez daki zer, ez? Bere itxurari buruz eta ba, ez? Eta alde horretatik, bueno, objetibotasuna sartzen dio prozesu guztiari, ez? Gero, bueno, objetibotasun horrez horretaz gain, ba, baliatzen ari dira, ba, enpresa desberdinak, gure laguntzaren bitartez, ba, patroiak sortzeko, ez? Nik baldin baditut, ehun langile profesio berdinean, lanpostu berdinean, eta uste badut, ba, hogei hauek direla onenak, ez? Bueno, ba, sortu ditzaket, hogei hauek elkarrizketatu ondoren, bueno, ba, patroiak, ez? Eta ikusi zer partekatzen duten langile horiek personalitate mailan eta hori nolabait erabili gero, ba, elkarrizketak egiteko garaian, ba, jende elkarrizketatzen duenean ikusteko zenbateraino gerturatu edo urrutiratzen diren horrela sortutako perfiletara, ez? Lortzen dut ere bai, ba, prozesuetan, hautaketa prozesuetan, ba, testak alde batetara guztea. Bai, ja ez ditut testak egin behar, testak beharrezkoak izan dira, modeloa entrenatzeko, baina gaur egun, bueno, konsoria ez dugu behar, bai? Egiten duguna ere bai, bueno, azkenean selekzio prozesuetan hankasartu sartzen da, bai? Eta jendea batzutan kontratatu ja izaten da, eta gero handik segila etetara, jo, ba, ez, ba, ez da persona egokia, eta ba, ez? Objetibotasun hori sartzen dugun enean, ez? Ba, bueno, hankasartze horiek txikitu egiten dira, bai? Eta bueno, azkenik ere bai lortzen duguna da, ba, hautagai horrek, ba, bere esperientzia ere bai hobetzea, ze bueno, ba, etzaio topatuko, ba, ordu beten, ba, testak betetzen egotea, ez. Ta azkenean, bueno, ba, asko hitz egiten da gaur egun, ba, people analytics hori, ez? Bueno, zientzia sartzea da, ez? Orain arte oso subjektiboak izan diren prozesuetan eta pertsonekiko erabakiak hartzeko garaian, ba ez da zientziarik apenas erabili, ez da daturik erabili, eta bueno, azkenean hemen datuak erabiltzen ari gara. Eta arriskuen inguruan, ba, nik esan duzuke, arriskurik handiena dala, bueno, alde batetik konstienti izan behar zara, ez? Zure modeloa nola entrenatu duzun, eta ze datu erabili dituzun, eta alde hortatik sesgoak egon daitezkela, bai? Guk gure modeloa entrenatu izan bagenu, bakarrik emakumeak elkarrizketatzen, ba, gero gizon bati aplikatuko bagenio, ba, ziur aski, desberdintasuneak egon gure daitezke, edo danak izan balira, ez dakit, ez, profesio jakin batakoak, ez? Momentu honetan ere, bueno, guk modelo hau erderaz garatu dugu, bueno, probatxo bat egin dugu, ba, 40 pertsona elkarrizketatzen Kordoban, bai? Kordoban erderaz hitz egiten dute, edo gaztelaniak hitz egiten dute, hemen bezala, baina ez da berdina, ez? Ez da gaztelaniak berdina, ez? Beraz, bueno, nun daude zure modeloan limiteak, ez? Hori, konsentu izan bazara, eta konsente izan da, ba, bueno, arrisko horiek ez hartu, ez pentsatzen, bueno, ez ba, hau Mexikora eramaten dugu, eta aplikatzen dugu, ba, ba kontuz, ez? Eta batez ere nik uste, arrisko horiek handuna etikoa dela, ez? Oso erresa da gaur egun teknologiaren bitartez, baina ez behar izatea persona bat, beste persona bat elkarrizketatu izateko, bai? Chatbot baten bitartez, hori egin daiteke teknikoki oso erresa da, ez? Baina, bueno, etikoki uste dugu ez dara defendagarria, ez? Persona batengan eragina izango duen erabaki batean, baten aurrean, ba hori teknologiaren esku utzi, ez? Eta esan ez du ez algoritmoak esan du pasatzen zarela dezala pasatzen prozesu honetan, ez? Bueno, ez dugu uste etikoki hori defendagarria denik, eta hori bai da arrisku bat, eta konstiente gara, ba, beste herri alde batzuetan, prozesu batzuetan, ba, chatbotak erabiltzen ari dela, ez? Eta, bueno, gustetu hori bai dela arrisku handi bat, ez? Orduan prozesua zein izaten da? Elkarrizketa hori grabatu egiten da, eta gero
plataforma horretatik pasa, objetibotasun hori lortzeko, edo nola hautagai bat duzuenean, nola egiten diozue froga hori? Bueno, gu oraintxe bertan ez Zoom bitartez hitz egiten garen bezala, ez? Bueno, ba, guk garatuta daukagu beste plataforma bat, hau bezalakoa, zeinetan, bueno, plataforma horretan hautagaiaren hitzak automatikoki transkribituak izaten diren. Bai? Ez dugu ezer egin behar. Bakarrik entzuten ari da, eta bueno, transkripzio bat egiten du. 600 hitz dituenean, modeloa gai da ja, personalitate profil bat ateratzeko. Baina estadistikoki nahiko fidagarritasun baxuarekin. Bai? 1200 hitzetik gora, estadistikoki baliagarritasuna, estadistiko hori asko onditzena, eta idealki 3000 hitzekin, ez? Baina, perfektu joango gainateke, ez? 3000 hitz gutxi gora bera, 30-40 minutuko elkarrizketa bada. Ez da bi bordutan norbaitekin egon beharra, ez? Eta bai, behin elkarrizketa bukatzen dugunean, ez? Bueno, ba, izten dugu saioa, eta bueno, ba, botoetxo bat ematen diogu, eta automatikoki, ez? Aztertu ondoren ba, itzoiek, ba, segundo batean, ez? Ba, ateratzen zaigu, ba, 35 personalitate ezaugarri, persona horrenak. Eta galdera jakin batzuk egin behar dira edo edozein gauzetaz hitz egin daiteke. Bueno, guk entrenatu dugu gure modeloa lan elkarrizketak egiten, bai? Eta bueno, ba, lan elkarrizketa normalak egin ditugu, ez dugu ezer berezirik egin, ez da beharrezkoa patroi jakin bat jarraitzea, ez? Edo galdera zehatz batzu egitea. Beraz, hor entrenatu dugu eta hor erabiltzen dugu, ez? Ez dugu erabiltzen ez dakizertarako, ez? Esan duzu gaztelaniaz garatu duzuela, ez dakite euskeraz egiteko asmori baduzuen edo Naia bai, naia bai, baina, bueno, egia ere, bueno, euskararen merkatua txikia dela, bai, eta alde horretatik, bueno, ba, guk egin dugun inbertsio hau, ez, ba, egin dugu, ba, etekin ekonomiko bat atera izateko, bai, egia ere bai, gauzak aldatzen ari direla, eta era oso azkarrean aldatzen ari direla, ez, orain arte, bueno, euskeraz modelo bat garatzeko beharko genuke, ba, 1000 elkarrizketatik gora egin, 1000 personekin, 1000 test, eta bar, ez? Eta hor dago inbertsioaren zati handi bat, ez? Gaur egun, itzultzaile moderno neuronal hauetaz baliatuta, ba, bueno, hipotesi bezala daukagu, ez? Bueno, gai izango gineateke automatikoki hori erdilatik euskara pasa eta modelo berri bat garatzeko, eta abar, ba, galdera ikur batean daukagun momentu honetan galdera hori, ez? Eta erantzunik gabe. Plataformaren izena, nola dauka plataforma horrek izena, nunbait Ia eskura dakidenke. Select da jarri dugun izena, eta bueno, ba, Google-en klikatzen badu ba, Ia Select edo Ia Select LKS, ba, segituan sartua izango gara, ba, webgune bat eta zinetan esplikatzen dugun, ba, nola eraiki dugun modelo hau, nola erabiltzen dan, bueno, bideo ezberdinak daude, ba, pixkat aurkezten, ez? Ba, egindako lana eta nola erabiltzen ari garen momentu honetan. Bueno, gu beste proiektu baten lansarean proiektuan ere, bueno, horre lan bila ari da jendea, ez dakitea aholkure emate edo emango zenuken zuk egunero aritzen zara horretan, ez? Hautagaiak elkarrizketatu edo bueno, inguru horretan mintzat, zein aholku emango zenioke lan bila da bien horri? Ba, lanean jarraitzeko eta lanean jarraitzea lanik gabe zaudenean da zure burua eguneratzea, ez? Eta gaur egun eguneratzen zua zen heinean lan merkatuan aukerak sortzen ari dira eta asko, ez? Eta badira profesio batzu zeintzutan bueno, ba, eskaria oso handia den eta nolabait hautagaiek duten poterea, ez? Beraz, lanen gabe bazaude, badakizu, ikasi, ikasi eta ikasi, ez? Eta lana sortuko zaizu segituan, ez? Ba, mi esker, Ander.
Vale, eskerrik asko Parte zuri. hartzeagatik, Enpresarian Telebistan eta hurrengora arte. Eskerrik asko.